Beste bat, beste familia bat etxe auzera behartuko dute hilaren 12an gauzak asko aldatzen ez baldin badira. Zumarragan bizi da Soraya Miguel, divorziatua da eta bi seme alaba ditu. Senarroiak ez du ordaintzen dagokion hipotekaren erdia eta berak aurre egin ezin dionez etxe uzteko agindu helerazi dio epaitegiak. Etxeko gauzak paperetan bildu eta kasetan sartzen ari da egunotan Soraya Miguel. Hilaren 12an etxea kentzera etorriko direla badaki, epaitegitik agindua jaso berri duelako eta etxita dago. No sé dónde voy a ir. Beste kasu askotan bezala, dibortziatu zenean hasi ziren diru arazoak. Senarroiak utzi egin zion zegokion ordaintzeari eta berak alduen arte ordaindu duen arren ezin izan duenean banketxeak kupidari gabe jokatu du. 8 eta 10 urteko seme alabentzat bazkaria prestatzeko behar dituenak lagun batek erosten dizkio. Que hoy por hoy solo tengo, hasta que me ingresen ahora mismo la nómina, la pensión de los críos, 50 euros. Umeak, zaharrena batez ere, jota daude. Es un niño aparte que se lo calla, se lo come por dentro. Zumarragako udaletxean beti lagundu diote orain arte, baina kexu da orain. Etxe bizitza sozial bat eskatuta, erantzun.